Egun on guztioi. Lehenik eta behin esan, prentsan ez ezik gaur ere mozio erretiratzea eskatuko dizugula. Gure taldeak egia da ez duela Elkarrekin Podemos ezker anitza aurkeztutako mozio honen helburua ulertzen. Mozioaren zioan aipatzen diren hasierako ideia batzuk azpimarratu nahiko genituzke. Lehenengoa, hizkuntza eskakizunen sistema euskal hizkuntza politikaren oinarrietako bat dela, horrekin ados gaude. Indarrean dagoen araudiak bi helburu dituela esaten duzue. Zerbitzu publikoen prestazio elebiduna bermatzea eta hizkuntza eskakizunak errealitate soziolinguistikoetara egokitzea. Eta hemen bi ñabardura egin nahi ditugu. Bat, eskubide bat aitortzeak ez du suposatzen eskubide hori bermatua dagoenik. Arauak eskubide batzuk aitortzen ditu, bai, baina horiek politika publikoen bitartez bermatu behar dira. Eta gure taldeak ez du uste, une honetan, euskaldunon eskubide linguistikoak bermatuta daudenik inondik inora. Eskubide linguistikoek bi norabide dituzte. Batetik, herritarrari administrazioarekin duen harremana euskara hutsean izateko eskubidea aitortzen dio. Eta aldi berean, administrazioari euskaraz erantzuteko obligazioa. Eta hori bermatzeko modu bakarra, administrazioko langileek euskara bereganatzea dela ulertzen dugu, ezta? Bi, hizkuntza eskakizunak errealitate soziolinguistikoetara egokitzearen ideia. Arauak helburu gisa jasotzen duela esaten duzue, bai. Baina arau honek errealitate soziolinguistikoari erreferentzia egiten dioenean, euskarak zailagoa duen leku horietan euskararen ofizialtasuna bermatzeko baliabide eta mekanismoak sortzeaz ari da. Ez errealitate soziolinguistikoaren aitzakipean administrazioan euskararen eskakizuna malgutzeaz. Eta euskara sustatzeko belarri prestaren rola ofizializatzea komentatu duzu. Baina eskubide linguistikoekin talka zuzena egiteaz gain, administrazioan euskara sustatzeko neurria proposa da. Datuek ez dute hori adierazten. Irunen 2020 urteko euskaraldian 500 belarri prest izan genituen, parte hartzaileen 21%. Ariketa amaitu zenean honakoa galdetu zitzaien. Ariketan ondoren zure hizkuntza ohiturak aldatu dituzu? Soilik 16%ak erantzun zuen baietz, 43%ak ezetz erantzun zuen. Neurri honek bere baitan ez du euskararen suspertzea ekarriko. Oraingo egoera kronifikatzea besterik ez du suposatuko. Ulerrizketa dinamikaz ere aritu zara. Euskara eta gaztelera ez daude egoera berean. Beraz, administrazioan ulerrizketaren dinamika tranpatia izango litzake. Herri honetan, euskaradun guztiok menperatzen ditugu gutxienez, gaztelania edo frantsesa. Erdararen eta euskalizunen asimetria izugarria da. Horregatik, hizkuntz politika aurrerakoiak behar ditugu. Euskaldunon eskubideak bermatuko dituen lege berri bat, ez asimetria horri eutsiko dion politikak. Hau harri utzita, Irunen 2020 urtean, euskararen normalizazio plana aprobatu genuen, eta horri erreferentzia ere egin nahiko nioke. Bertan, zehazki 2 puntuan, helburu orokorrak aipatzen direnean, espresuki atal hau jasotzen da. Euskara jakitetik, euskara erabiltzera. Eta gehiegi luzatu nahi ez dudan arren, parrafo labur hori irakurri nahi dizuet. Ezagutza ezinbestekoa da hizkuntza erabili ahal izateko, baina ezagutzak ez dakar berez eta besterik gabe hizkuntzaren erabilera. Irungo udal langile asko prestatuta daude euskaraz lan egiteko, baina desoreka bat dago ezagutzatik erabilerara. Eta Irungo udalean, bi hizkuntzen erabileran berdintasunezko pauso eraginkorrak emango badira, arian euskaraz lan egiteko urratsak eman behar dira. Guzti horregatik, ezagutzak garrantzi ezaten jarraituko badu ere, euskararen erabilera indartu eta zabaltzera bideratutako normalizazio ekintzak martxan jartzeak garrantzia irabaziko du plangintzaldi honetan. Gure alderdiak, Elkarrekin Podemos ezker anitzarekin batera, abstentziora jo zuen. Biok gehiago eskatzen genion normalizazio plana aurkeztu zuen une horretako euskal arduradunari. Gure taldeak bide beretik jarraitzen du. Eskubide galera suposatuko ez duen edozein neurri babestu eta bultzatuko dugu. Elkarlanerako prest gaude, baina ez dugu inondik inora gaur egun aitortuta ditugun eskubide minimoetan atzera pausurik onartuko. Euskaraldia aipatzen duzue mozioan. Euskaraldiaren azken edizioak ariguneak txertatu zituen. Euskaraz aritzeko konpromisoa hartzen duen gunea. Euskarak ariguneak behar ditu, ez horrelako testuak. Urtean lanean eraman dituzten 300 euskaltzaleek ez dute horrelakorik merezi eta euskara babestu beharko lukeen agintarien eskutik gainera. Horregatik mozioa erretiratzea eskatzen dizuegu. Mila esker.